Foru Aldundiko turismo saila lehengo urtean hasi zala ja San Sebastian Region turismo bulegoren eskutik olako sektore turistikoaren topaketak edo antolatzen. Lehengo urtean ingendun turismo bulegoan hilebetero eskualde bat aurkezten gendun, eta bertara sektore turistikoko pribatuak batez ere deitzen genitun, Gipuzkoan zehar dagoen eskaintza turistikoa ezagutzeko. Programari deitu genion eskualdeen txokoak, eta 10 egin genitun. Aurten pentsatu gendun idea ona izango zala baita ere, sektore hori, Gipuzkoan lan egiten duen sektore pribatuari, bai gidak, bidai agentzi erreziptiboak, hoteletan, nekazaletxietan, kanpinetan, kafeterietan, pentsioetan lana egiten duen jendea hurbiltzea tokietara. Ordizian lehenengo egon gea delikatu zen, eta geho ikusi dugu azokare bai, gaur astezkena izan da hola tokatzen zen, eta handikan jungea larraitzea. Eta larraitzen ezautu dugu, Olatzi Jarregin eskutik eskualde osoak eskaintzen duen eskaintza turistikoa, baina batez ere larraitzen dagoen abentura parkea, eta biziki enpresa kontatu digu ze zerbitzu daude, zeintzu dira baldintzak, ze publiko dakauen, eta nola egiten duen lana. Eta, primeran egondan ikuste oso jende asko kezuela ezagutzen eta oso eskaintza interesgarria iruditu zaiela. Jendia dago nik uste oso gustoa, pentsatu zazu, bai hoteletan edo rezepzioetan edo zen alojamenduko rezepzioa egiten duenean edo bidai agentzia edo gida izan da, zure begiekin ikusi dituzun errekurtso horiek lasaitasun batekin ja azaltzen dituzu edo sartzen dezu zure programazioan edo egiten dezu gomendioa zure bezeroei, orduan ikuste segurunago batzuentzat oso interesgarria izango zala gauza bat edo bestia, baina taldeko giroa oso ona da, horrek esan nahi du jendea oso gustoa daola eta entzuten ditut horrelako komentarioak ze gauza ederrak ikusten nahi dian. Explore, San Sebastian Reio esaten deunean da, zaitez pizkat kostaldea eta hiria ezagutzea, baina baita ere areago, barneko gure herriak, ditugun espazio naturalak, herriak, errekurtsoak, museoak, nik uste dira lehenengo mailakoak, eta ekintza hauek helburu hori dakaue, sektoreari guzti hau erakustearaztea.